egiteko momentuan bi gauza hartu behar dugu kontuan, ez? Alde batetik, abertzaletasunak askotan gure nortasun propioa gaizki ulertu egin duela, ez? Gure nortasun identitario propioa eta gure nortasun hezkuntzaren inguruko gure nortasun propio nafarra nahiko zailtasunak izan ditu historian zehar hau ulertzeko, ez? Gure nortasun propioa. Eta bestetik, eskubiak batez ere Partido Popularrak eta UPNek frentismoa areagotu egin du, identitateen eta hezkuntzen arteko frentismoa. Bi zute horien artean kokatu izan garenok arduratsu jokatu izan behar dugu, ez? Zergatik, euskera normalizatu eta zabaldu egin behar dugu, baina baita ere errealitate soziolinguistikoari erreparatuz. Guk uste dugu oso arriskutsua dela, ba sartu nahi gaituzten joku hortan gu ere sartzea. Orduan hortik aldendu behar dugu eta euskara ba duen errespetu propioa euskarari eman, zen bestela ba oso arriskutsua da joku hortan sartzea eta nik uste dut barkatu, baina izquierda eskerra sartu egin dela joku hortan. Eta hori salatu beharrekoa da, zen euskararekin eta operekin eta hainbat kontuekin egin izan den bandera edo gatazka, ba ez delako egin beste hainbat kontuekin oso garrantzitsuak direna, esate baterako reforma fiskalarekin. Zizien gertzen ari da, esaten digutela. Hizkuntza politika ezin da euskara sustatu inposizioaren bitartez. Bale, konforme. Egiten duzun urrats bakoitzako esaten dizute urrats hori inposizioa dela. Gauzen txikien ere, inposizioa da, horrekin ze kontsensu lortu dezakegu. Noraino jatu gaitezke, dena inposizioetan erratzen baldin bada, edo zin urratxiki. Ez ia esan dezagun, ez gara etorri esatera. Administrazioko langile guztiak unikon denetik egizan balte, ez dago lakorik. Baina zen gaza txikiak planteatzen badare, hori ja inposizioa da, horrekin norekin bilatu gara dugu kontsensu. Egin beharko ditugu beste modu batera, lehenik eta bain egin beharko ditugu. Zer orain arte gauza gutxi egin da. Bueno, hamaika motibo ezberdinagatik. Gauzak egin behar dira, eta egin behar ditugu, egin ez ditugunak orain arte ere, bai. Ze hemen atera da, dereduaren zabaltzea ere ze euskal dinera. Bueno, nik uste dut, eta behin baino gehiagotan ala esan dugu, bueno, pues hori, egin behar zela aldez aurretik jorratu pedagogiaz, sensibilizazioaz. Badakigu gutxi gora bera nun dauden akordioak, hezkuntza munduan akordioa dago. Guazen, jotazu ara lan egitera. Esaten dut orokorrean, badakigu eredu publikoa sendotu egun behar dugula herriberan, orokorrean. Bueno, guazen ara indartxu lan egitera, badakigu euskarazko komunikabideak zabaldu egin behar ditugula eta indartu egin behar ditugu, guazen hori egitera. Baina nik zer uste dut, eta ez dut nahi polemika areagotu nahi ez, baina zer gertatzen da, batzutan bi eredu agertzen dira, adibidez, bi adibide jarriko ditut. Sakarako herri batean, langabetuen 180 erdalduna da. 180 erdalduna da, eta politika soziala da. Zergatik, udaletxe konkretu hori, ateratzen dituen lanpostu guztietan, euskara eskatzen du, konkretukia adibidez, inkluso garbiketa lehanetan. 180 langabetuak erdalduna baldin badira. Hor, nik ez da baidatzen dut euskarazko eredu hori. Uste hemen begiratu behar dela dakon panorama, Nafarroan, Euskal Herria gure ikuspegia, Nafarroan zentratu zegoen, eta da bi hizkuntza, bat hegemonikoa eta beste menpeko. Hori da panorama, hori da guk behintzatu batzuk aldatu nahi duguna. Ezin dugu begiratu realitatea, bi hizkuntza baleo dira zela berrientasunea eta berrien tratatuko ditugu. Berrientasunaren prinsipioa beste zerret esaten du. Eta da, egoera ez desberdinean dauden bik irisi bagote berrientasunera, egual zait generu guzpegitik, izkuntzatik edo, tratamendu desberdina behar dute. Hori da nik uste, oinarrizko abia puntua. Horren, hemen nik uste, garbitu beharko litzatekena, eta gure posizioa behintzat, uste dut garbi esan dugula, da, zer egin behar da euskararekin Nafarroa. Bai, gogoeta kolektibo bat behar da egin beharko litzateke. Sustatu behar da, edatu, izkuntza eskubiak errespetatu behar ditugu, bueno, horten ados baldin behar da, behar bat ez daude horten ados. Nik uste batzuk, ez dutela, esango dute euskararen alde duela, inungo asmorik euskara dagoentu egitik ateratzeko. Horren behar bada hor ikuspegian nik uste ez behar nire dagoela, eta zuek begiratzen dituzute, igual humanoa eta normal izango da,
zein nion zuen botantea, zuen perfila zuen jendea, eta lanpostuak eta zera, nik bentzen nire ikuspegia da... eta bazterketa sozialan dauden egi, begiatzen dugu, eta justo... Bai, bakatu, baina, bueno, nik behiratzen dut horri noski, interesantzen zait, eta politiko sozialek ere bai, nire uste hori denoi, baina funtzio publikoaren gai ateratzen dira, nire ikuspegia bentza da, prinsipioz, administrazioa dagoela herritarren zerbitzua. Hali, administrazioan ari denak zerbitu behar du herritarra, torretik jakin behar du, edo zuzenbidea kasolatutan, edo informatika, edo ez dakit zer, edo euskera. Bai, euskaldunak, legeak esaten badio, zu badaukazu eskubidea administrazioekin euskara ziteko. Bale, joaten naiz, eta horren daukatena... Garbiketa lanetan, esaten dut, garbiketa laneko profila. Bale, gure gure detailera, baina orokorrean gure irizpide orokor bezala. Bai, ni ados nago horrekin. Herritarraten ditu horrena, baina horrek eskatzen du... Horrek eskatzen du, bai, esateatako garra da, baina ginen uniko berarri izatea lertzen. Ez da kontua esatea, bueno, zenbat euskal dira, uniko bost, pues uniko bost lapostu, bueno, hor partzentajekin jokatu diteke, eh? Uniko unera, igual ez dara. Baina horre, begiratu behar dena da, gu nola behar batuko dugu, euskal dut guzti horiek ere, euskal azkun zerbitzua jaso ezakitela. Eta hor behar da, bazen zuzka gozak egin, eta nik ez dut ikusten ere, garritza egatik, baina igual ez egatzea izan behar, zaterako zaudu behar. Behar, eskatu behar zaio nada, bere zerbitzua, euskal zingen ez edeko eta bermatzeko, bere esku tardura den horrian, erritarari zerbitzu euskara zen nago zaioa, ala nire bat emadu, horren arabera eskatu beharko zaioa, ezagutza maila bat, euskara egitea, edo ez. Gure programa gara bat egin duen, euskarako ofizial esan behar duela, Nafarroa osoan, ba, eskubide berdinak izaneko, eta akordio programatikoan ez duen adostasun hortara iritsi, tamales, orduan ezakitzen bateraino gaur egungo legearekin erregulamenduen bidez, bestelako zerbait garatu dezakegu, nik uste dut horrek egungo legeak gehiegi mugatu egiten duela aukera hori, orduan ba berriro jarri beharko dugu nesbait eztabaida mai gainean jakiteko, bueno, ba horrela ez dela posible. Gure jarrera da akordio programatikoan hartu baino lehen bitartean eta ondoren euskarak lege berria behar duela. Zonifikazioa desagertu araziko duena, eta Nafarroa osoan euskara hizkuntza ofizial izango da, eta zidean ere bai. Bueno, 1992an onartu zen Euskal Autonomia Erkidegoko legea, euskara lurralde osoan ofizial izendatu zena, Galizian, Katalunian, lurralde horiek linguistiko gire ezi homogeneoak. Baita, Araban, 1992an, Arabako herri esan ezate betarako, Nafarroko herri berandako negoziazio linguistiko berdina egin. Alare ofizialtasuna onartu zen, da inorkizun espantu handirik atera, normala zen. Normala zen Galizian, normala zen Katalunian, Valentzian, non egoera inguru erraldunak ere balitu zen, alegia katalan gabe, eta mundu ondako beste miniatokita. Orduan, oso gauza normala da erruntan, lurralde batean ofizialtasuna ematea izkuntza bati, estatus bat ematen zaio, nahiz eta homogeneo zitzen linguistiko. Gero, lege horren aplikazioan, hor aldea, jakina, ondarrun, edo Erriosako ez da gizarritan egiten dut egiten zamekera ez da berdina. Ez da funtzio publikoan aplikatzen dut zuen dizkideak ere. Hori logikoa da, hori ere ulertzen dugu. Ez dugu ongi ulertzen nolatan. Zuek bazaudete zonifikazioaren aurka, koofizialtasunaren alde, baina ez duzu eukitu nahi lege. Egun dagoen legea. Eukitu dugu, eskuntza berbatzeko. Modifikatu zentzu oso jakin batean eta oso momentu konkretu batean. Eta oso garrantzitsu batean, barro garrantzitsu batean. Garrantzitsu bat, bi eredu daude, euskara garatzeko, bi eredu daude. Bueno, ez bi eredu, seguro ez bi eredu gehiago dago. Bueno, seguro ez bi eredu eta berea ere ez dira lepera. Orduan, ez dago bi. Bueno, pues lau eredu daude. Frontismotik lau eredu daude. Orduan, eredu gehiago seguro aski, eta horretan, bueno, pues ez dakit igual ingenua pixka bat gehiago jarri behar zaio, eta imaginatibo izan, eta batez ere, aniztasunaren aldekoa, eta hori, respetatu eta bermatzearen aldekoa. Bai, bizuzken, inork ez du esan zer nolako legea behar duen, eta noiz jarri, nora zabaldu, ze baldintzatan, ez hori guztia hitz egiteke dago. Bizuzken, hori hitz egiteari ere uko egin izan zaio. Bai, momentuz bai dugu. Nik uste dut hitz egin beharreko gauza bat dela. Behar dugula hizkuntzari estatus hori eman, behar ditugula bermatu. Hiritarron eskubideak eta hortarako agerikoa denez lege hau gainditu behar dugu. Eta beste lege bat erantz ibili behar dugu.